Elur malutak. Antzina, azkarak elur malutai begira zegoela, zaiak plazapla albora eraldatu zitzaion. Zertan zabiltza Lukito, oiolumei begira ala? Lukitok baina ez zion sinetsi. Malutak ezin bada oiolumak izan. Zaiak ekin egin zion osoan. Egia berdaderoa. Zeruan egundoko zaiak ospatzen ari dira. Oio piloa ere dute, eta maluta hauek haien lumak baina ez dira. Lukitok agurra zeriola esan zuen. Zerura gustora joango nintzateke. Oiozalea amoratua nahi. Heldu ordua nire guztanari esan zuen zaiak, eta nik eramango zaitut. Alabada zaiak zeruan gora eraman du Lukito, eta hodeiak baino gorago heldu direlarik esan zion. Ongi altzatoz, baina Lukito izilik. Ongi altzatoz zen, zaiak atzera azore. Erantzun behingoz bestela bota egingo zaitu. Edozer erantzuteko ere azeriakagoa zabaldu behar, eta zabaldu bazuen zabaldu zuen. Ziklo jortzen dugula. Elur malutak baino lanzerragoa ingurik ere. Egia alabezura begirien artean zidura. Baina, ez dut horretu,